Kaixo ikasleok, hurrengo bideoan azalduko dugu nola erabili adimen artifiziala sortzailea eduki digitalak sortzeko. Eta gure erronkaren ze momentuan edo noiz erabiliko dugu tresna hauek. Erronkaren edozein faseetan erabili daitezke. Eta esan bezala eduki digitalak sortzeko erabiliko ditugu. Hau da, testuak, irudiak, aurkezpenak, infografiak eta abar eta abar. Goazen ikustera nola egingo dugun sorkuntza hau. Zer ikasiko dugu bideo honetan? 3 hildo. Zertarako erabili ditugun adimen artifizialako tresnak edukiak sortzerakoan. 2. Nola idatzi adierazpen zehatzak testuak sortzeko. Eta 3. Nola idatzi adierazpen zehatzak irudiak sortzeko. Zergaitik da garrantzitsua adimen artifizialako tresna hauek erabiltzea gure erronketan edukiak sortzerakoan? Askotan, sormen prozesuak azkartzeko aukera ona izango delako guretzat, ikasle bezala. Gero, kasu askotan, ideia blokeoa gainditzeko laguntzen gaitu. Eta gainera, eduki horiek profesionalagoak izatea lortuko dugu. Eta gainera, denbora murriztuz. Gainera, formatu desberdinetako edukiak sor ditzakegu. Hau da, infografiak, testuak, irudiak, bideoak eta dena delakoa. Eta dena guztiak kalitate handiarekin. Zein izango da gaurko edo bideo honetako kasu praktikoa? Informatikako ikasleak garenez, bideo honetan aztertuko dugu nola sortu konbergentzia teknologiko buruzko infografia bat. Edo infografia batetan sartuko ditugun eduki digitalak. Kasu honetan, zer ikusiko dugu? Nola sortu infografia horretan testu egokiak, adimen artifiziala sortzaile tresna batekin. Bigarren, nola sortu irudiak infografia horretan txertatzeko, eta azkenik sortutako irudi guztiak eta testu guztiak infografia batetan sartu ahal ditugu. Goazen ikustera nola sortu prompt edo galdera eraginkorrak gure adimen artifiziala tresnan eduki digital horiek sortzeko. Horretarako, hainbat adibide emango ditugu edo adierazpen. Lehenengoa izango da 5 V-bikoitza gehi H teknika erabiltzea. Izen hau dator ingelesetik. Eta erantzuten du, nik prompta idazterakoan adierazi behar dio dela adimen artifiziala tresna hori, nork erabiliko duen soluzioa, eskatzen ari naizen informazioa. Zer arazo konpondu nahi dudan. Non, zer nolako testu inguruan aplikatuko den informazio hori. Noiz, mugatu behar diot denbora. Zergatik, ere, zehaztu behar diot informazioaren helburua edo balioa. Eta azkenik nola, zein baliabide edo muga ditugu. Bigarren pauso batetan, mugak eta murrizketak zehaztu behar ditugu. Zein da arazoa? Mugak ez baditut zehazten, galderak erantzun generiko bat sortuko dituzte. Orduan, ikusiko dugu adibide baten bitartez. Ni nahi diot nire adimen artifizial tresnari eskatu informazioa osasun arloan machine learning aplikazioei buruz. Eta aldut prompt bat bidali. Osasun arloan machine learning aplikazioak. Prompt honen bitartez zer lortuko dut? Informazio generiko bat. Baina nik hori zehaztu nahi badut, informazio zehatzagoa lortuko dut eta kalitate hobeagoa. Nola aldatuko nuke prompt hori? Bineko nuke adibidez. Ospitaleetan pazienteen zaintza hobetzeko machine learning aplikazioak kamera edo sentsoreak beharri gabe. Horrela, prompt honen bitartez lortuko nuke informazio zehatzagoa. Azkenik oso garrantzitsua da formatua zehaztea. Ez da berdina, nik sortu nahi badut testu luze bat edo laburra edo infografian txertatu behar dudan testua. Beraz, nik zehaztu behar diot prompt honen bitartez zer nolako formatuta nahi dudan. Adibidez, emaidazu zerrenda bat edo emaidazu 3 kasu edo dena delakoa. Laugarren puntu batetan, adibideak ematea edo kontra adibideak oso garrantzitsua da ere batzutan. Horrela nik esaten diot,
adibide bat ona ematen diot, nire erantzuna bideratzeko, eta gero aldiot ere gehitu kontradibide bat. Hau da, ez dudana nahi nire erantzunean. Horrela, berriro, lortuko dut erantzun eraginkor bat. Goazen praktikan ipintzera ikasi dugun guztia. Hasiko gara, prompt oso orokorra bat botatzen ChatGPT-ri. Esango diot, emaidazu konvergentzia teknologikoari buruzko informazioa. Eta, eskatuko diot, emaitza, eta ikusten dut, zer bueltatu dian. Hasieran eman dit, konvergentzia teknologikoari buruzko definizio txiki bat, 3 lerroko definizioa. Urrengoan ematen dit adibide batzuk, 3 adibide, abantaiak, eta erronkak. Ez digut, ez du oso zehatzik, dena oso orokorra da, ez da sartu ezertan. Orduan, zer egingo dugu orain? Ikasi dugun hori guztia aplikatuko dugu eta ipiniko dugu prompta aldatuko dugu. Hasiko gara gure prompta eraldatzen gure adibideekin. Eta hasiko naiz ematen testu ingurune bat eta esaten zer, nor, non, datu hori guztiak. Irakurriko dugu patxadaz denon artean. Informatikako zikloko ikasleentzat infografia ikusten hitz gakoak. Nik bideratzen diot infografia hezitzaile bat sortzeko, zeri buruz, konvergentzia teknologikoari buruz informazio zehatza behar dut. Hor, sartu ditut 3 hitz edo 4 hitz gako, zer nolako informazioa nahi dudan zehazteko. Definitu zehazki zer den konvergentzia teknologikoa, bere oinarrizko printzipioak eta gaur egun zein teknologiari diren bat egiten. Sartu definizio argi eta labur bat. Nortzuk dira konvergentzia teknologikoen eragile nagusiak, zein enpresa erakunde edo ikertzaileari dira eremu hau gidatzen, nortzuk ateratzen dute onura konvergentzia honetatik, zein sektore industrialean ari da konvergentzia teknologikoa modu aktiboan aplikatzen, dago berrinkutza hau egidatzen ari den eskualde geografikorik, zein konvergentzia teknologikaren bilakaera historikoa, zeintzuk dira mugarri garrantzitsuenak, zergaitik da garrantzitsua konvergentzia teknologikoa, berezik informatika eta adimen artifizialerako, hor bideratu diogu ere, informatika eta adimen artifiziala. Zein arazo konpontzen ditu, eta zein aukerak sortzen ditu, nola funtzionatzen duten, eta prompt guzti honen bitartez, ari gara zehazten zer nolako informazioa edo erantzuna nahi dudan, berak bueltatzea. Gainera, aldiot, adibide zehatzak ipini. Informatikara aplikatuko konvergentzia teknologikoaren adibide zehatzak nahi ditut. IoT, ODE konputazioaren arteko integrazioa, datu estatistikoak eta zifrak, konvergentzia teknologikoaren eragina, eta zer ez dut nahi, ere adieraziko diot, informazio orokorra ez dut nahi. Eta informatikako zikloko ikasle batek ulertu ezin ditzaken azalpen teknikoak ere. Alderdi teorikoetan soilik zentratutako edukia, mundu errealeko adibideak gabe. Eta azkenik, oso garrantzitsua formatoa. Esan dugu nik eduki guzti horiek nahi ditut azkenean infografia bat sortzeko. Orduan, esango diot, informazioaren formatua egokia izan behar da, eta gero infografia visual erakargarri bihurtzeko puntu eltzarriak, estatistika nabarmenak eta kontzeptuen arteko harremanak erakutsiz. Joango gara beraz berriro ChatGPT-ra eta bidaliko diogu gure prompt berria. Eta ikusiko dugu orain zer erantzuten didan. Erantzuna bueltatu dit eta ikusten dut nola orain oso erantzun zehatza den eta sartu dit informazio pilo bat. Orain, zer egin behar dut ikasle bezala? Ziurtatu behar dut informazioa fidagarria dela. Hartu dituen iturriak fidagarriak direla. Adituak bat datorrela hemen dagoen informazioarekin eta kritikoki aztertu behar dut informazio guztia. Hori egin eta ondoren, oraindik ere ikusten dut bidali didan informazioa nik ezin dudala sartu infografia batean. Orduan, begira, hemen berak esaten dit, nahi baduz infografia batean diseinu txantiloi bat ere sor dezaket, eduki hau visualki erakusteko. Eskatuko diogu orain informazioa, esango diogu, informazioa laburtu, infografia
horretan sartzeko. Vale, erantzun dit, eta ikusten dugu nola laburtu duen informazioa, eta orain, egokia da gure infografian sartzeko. Orduan, prompt batzuen bitartez lortu dugu gure helburua. Gure proiektuaren hurrengo urratsa zein izango da, irudiak sortu. Eta ere egingo dugu adimen artifizialaren bitartez. Horretarako ikasi behar dugu ere nola idatzi prompt eraginkorrak irudiak sortzeko. Berriro ere izan behar nahi zehatz eta deskriptiboa. Zehaztu behar ditut irudiaren elementu nagusia, koloreak, estiloa eta itxura orokorra. Erabili behar ditut adjetibo zehatzak, adibidez, polita oso orokorra da. Ordeztu behar dut, adibidez, distiratsua, futurista, abstraktua, halako adjetiboekin. Aipatu behar ditut konposizio elementuak. Zehaztu behar dut estilo artistikoa. Adibidez, realista, minimalista, abstraktua. Gehitu behar ditut erreferentzia bisualak. Definitu behar dut argiztapena. Leuna, kontrastekoa, eguzkitsua, eta bar. Pentsatu hartzaileengan. Kontutan izan behar dut norentzat izango da irudi hau. Ikasleentzat, aditu teknikoentzat. Eta zehaztu behar dut kolore paleta. Aipatu behar ditut kolore nagusiak irudian sartzeko. Eta kontrastea. Identifikatu zein izango diren irudi horretan objektu nabarmenagoak. Joango gara adibidez crayon tresnara eta eskatuko diogu irudi orokor bat, bale? Konvergentzia teknologikoa. Hauek dira sortu dizkidan irudiak, sakatzen badugu irudi batetan, joaten gara ona, eta ikusten dugu, igual hau, izan daiteke, baina ez direla oso interesgarriak. Guretzat. Orduan, ikusiko dugu nola sortu prompt eraginkorragoa. Zer nolako prompt sartu aldiot hori aldatzeko eta irudi hobeagoa lortzeko. Sortu irudi futurista, hor daukago hitzgako bat, koloretsua. Zeri buruz? Konvergentzia teknologikoari buruz, non teknologia ezberdinak bat egiten duten. Irudiak erakutsi behar ditu elementu hauek elkarrekin konektatuta. Adimen artifiziala, garun bat bezala. Datuen odeia, gailu eramangarriak, Internet of Things areko objektuak eta realitate virtualeko elementuak. Erdigunean teknologia arteko fluxua eta integrazioa erakusten duen zirkulu distiratsu bat jarri. Kolori urdin more eta berdeak erabili konexioan irudikatzeko. Eta estiloa, fintech eta teknologia aurreratuen arteko nasketa, zientzia fikzio modernoan ukituarekin. Estilo bisual garbia eta profesionala, hezkuntza eremurako egokia. Testua, digitalak eta geometria abstraktuak txertatu teknologia bat egiteko iruditzeko. Sartuko dugu orain crayon barruan prompt hori guztia eta ea zer nolako irudiak sortzen dituen. Prompta sartuko dugu erdaraz, ze batzutan kontutan izan behar dugu tresna batzuk ez dutela euskaraz ondo ulertzen. Eta ikusten dugu sortu dituen irudiak. Orain sartu dugu garuna bat, baina oraindik ez du ondo funtzionatu. Ikusiko dugu adibidez prompt berdinarekin DALL-E aplikazioan zer lortu duen. Eta eman dizkigu bi irudi, eta ikusten dugu nola irudi hauek interesgarriak izan daitezkela, ez? IoT, eska bat errepikatzen da, baina orain zerikusia dauka eskatu diogun promparekin. Bukatzeko, behin irudiak eta testuak sortuta, joan algara Canva erramintara, ChatGPT barruan Canva eta aldiogu adierazi. Quiero crear una infografía. Eta esaten digu zertarako nahi duzu, empresarial, redes sociales, klase. Nik esan diot, klaserako da. Eta ematen dizkit diseinu ezberdinak eta sakatzerakoan sortzen digu infografia bat Canva errimentan. Eta hemen ja hasiko nintzateke nire irudiak sartzen eta adimen artifiziala eman dizkidan testuak sartzen eta sortuko nuke nire infografia. Eskerrik asko zuen arretagatik, hori izan da guztia. Espero dut hemendik aurrera zuen edukiak sortzeko erronkaetan zehar tresna hauek konfiantzarekin erabiltzea. Eskerrik asko eta hurrengo arte.